Bai, nik uste dut 2018 uste tola lehenkoan kalkulu bat egiten horri izan zela lehenengo greba, eta egia da nik uste ordenak harrapatu gintula batean sorpresaz, ze jendetsuak izan ziren toki guztietan, ez bakarrik iguale hiriburuetan, ez, normalean manifa jendetsuenak izaten diena, herrietan ere, bazakiten den Antxon bertan jendetza bildu zen, eta pixka eta harrituta. Nik uste horre badagola feminismoak indako lan historiko bat atzetik, orduan ez dela bat batean sortzen, ez? Askok igual esaten zen, bat batean hau loratu da, loratu da, baina ez dakite hor atzean nik uste aitortza bat inbatzaiela bain arte feminismoa lanean aritu dien guztia, eta nik uste pixkanaka bere lan egin dula eta zabaltzen jundera, orduan ez dagoela, ez da eraketa matematiko bat edo zergatik, baina nik uste dut bai aitortza hori inbatzaiela. Eta gero, esatea jende gazte asko hurbildu dela, eta hori oso positiboa dela. Baina aldi berean nik uste feminismoari erronkan handi bat gelitu zaio lanekin, eta da indar guzti hori edo gertatutako edo jendetza hori eta jende guzti horren grinago hori kanalizatu behar dela, ez? Hau da ez gelitzeko egun bateko kontu batean, eta uste dut hor lan potoloa daukagula, ez? Eta pixka bat ikuste hau ez dela egun bakarreko zerbait, eta nolabait luzea den zerbait dela. Nik uste dut, lehenengo eta behin esatea, pandemia honek agerian utzi dela krisi bat, krisi betean gaudela orain, baina ez dela ere orain datorren zerbait, eta lehendik dagoen zerbait azaleratu dula, eta inoiz baino ageriago gelitu dela, lehen zegoen zerbait ez zegoela ondo, ez? Adibidez zaintza lanetatik hasi, ikusi da nola dena emakumeongan edo gelitu den, hortik hasi eta beste gauza askorekin, ez dakit, pandemiarekin adibidez, telelana, ez? Telelana oso ondo, baina telelanaren iruzur hori ere aipatzen da, ze askotan telelana egin duten emakume asko, egon behar zen dute hor aurren zaintzan eskolak itxite ondirenean, familiaen zaintza egiten, eta ez da zaintza bakarrik, ez? Gero bakarra da sentsazioa ere, ez da bakarrik emakume honban ematen, baina egia askotan emakume aurpegia duela, eta azkenan prekarietateak nik uste emakume aurpegia duela, eta honek hori azaleratu duela. Eta bestalde ere aipatzea, ez toki askotan entzun duguna, baina da pandemia eta itxialdian, askok eta asko bere erasotzaileekin egon behar izan dutela etxean, ze badakigu eraso matxisten ehuneko handi bat etxean gertatzen dela, eta ez igual sinitxarazi nahi duten bezala hor kalean edo zen ez aize erasotzaile monstro, ez etxean dauzkagu gure anaiak, gure aitak eta gure osabak dira, orduan emakume guztiek sufritu behar izan dutena, aipatu behar da. Lehenengo eta behin esatea, hori moldatu behar izan dugula oraingo egoerara, eta horrekin esatea hori, ez? Orain fokoa jarri dela mobilizazio hauetan, martxoaren 8ko mobilizazioetan, baina uste dut hausnarketa hori ere beste dozen mobilizazioekin egin zitekela, orduan, ez dakit zergatik jartzen zaion horren besteko fokoa honi, ez? Hala ere, kontuan hartuko ditugu noski segurtasun neurri guztiak, eta orduan adibidez, Antxon, manifestazioa eta beharren beste urte batzutan bezala, elkarretaratze bat egingo dugu. Eta esatea, lelo nagusia aurten mugimendu feministarena dela, den aldatu, sistema arrakalatu, eta horretara goazela, pixka bat sistema heteropatriarkal kapitalista arrakalatzera, eta hori aldarrikatzera eta uste dut, egoera honetan egon da ere oso garrantzitsua dela kalera ateratzea, gaia lehenengo lerroan egotea, eta kontzientzia feminista zabaltzen jarraitzea. Eta konkretuki Pasaian, azken bolada honetan ari da pixka saiatzen, barrutiaz gain pixka bat antolatzen herri mailan, eta horregatik azaroaren 25ean ja saiakera bat genuen, beste urte batzutan ere egin izan dugu, eta aurten nahi izan dugu Pasaiako nolabait emakumeen borroka edo borrokari aitortza bat egin, eta pixkat omendu, eta horregatik igandean egin genuen olako ekitalditxo bat, garrantzitsua delako aurrera egiteko gure historiara ezagutzea eta aitortza hori egitea.